Ni oroar prozesu honekin oso pozik gelditu naiz. Emaitza helburua zelako hasieran genuen proposamen hori sustatzailearenak eta gure ustez hainbat irizpide aintzat hartzen ez zituna aldatzea lortu dugulako. Eta uste dut hori lorpen bat dela. Eta lortu dugu besteak beste, parte hartze prozesu honetan atea dien emaitzai esker. Aldi berean, egia da oso konplexua dela, eta zaila dela, bakoitza era joten delako, parte hartze hortara joten delako, pentsatuz hor bizi nahi dula, orduan nolako etxia nahiko luken, eta bakoitza bere bizi proiektuan ikuspegitik joten da, eta zilegi da, eta alaxe izan behar du. Baina guk eskatzen duguna gero ez da hainbeste hori. Hori ere bai, batez ere da kanpoko espazio hortan ze bizitza sortzea nahi dugun, ez? Hori da bilatu udaletik bilatzen duguna. Orduan, hor kokatzea herritarra, ulertzen dut ahalegin handi bat dela, baina gero lehen osandakoa, ez? Kaleak gu bizitzen dugu, eta orduan oso polita da ere, uste dut herritarrentzako ahots bat egotea, eta herritarrek esan alizatea, ni faltan botzen dut, oi hartzunen, ez daki zer. Parke bat ez daki nolakoa. Hor badago leku bat hori esateko eta denentzako interesgarriak izan daitezken proposamenak iteko eta uste dut hoxe lortu dugula.